Azken bi urteak oso berezik izan dien niretzat, egon nahi zenbait saltxatan sartuak, nire ohiko lan batzuk aparkatu egin behar izan ditut, esate baterako idatzi. Nik pentsatzen nun niretzat ez idaztea zala hiltzea. Hori baztertu egin behar izan unin apurka batez, beretan pentsatu nun gehiske amaitu behar nuela. Baino oso opari ona ekarri dit urrundu behar horrek. Oraintxe, aukera txiki bat izan dut, eta nik nola askotan gustatzen zaizkidan gauzak, behintzat ezin ditudan neurritxu egin, aurkeztuko ditut 5 liburu batera, 2 erdibana idatzita, beste 3 nik neuk, idatzita edo berri idatzita, eta ez hori bakarrik, ze aurkeztuko dut haien inguruko eta haien gaineko material berezi pilo bat. Zertan aritu naiz 2 urte hauetan, besteak beste, edo batipat hobeto esan da, egon naiz hezkuntzarekin obsesionaturik, bizitza osoa daramat hezkuntzaren munduen, ikasle gisa jakina, eskola askotan idazle gisa hitzaldiak ematen nire liburuen inguruan, baina apurka horiek bihurtu ziren erabat sormen gune, sormen tailerrak, sormenari loturiko tarteak. Eta horrek, eraman ninduen beste puntu batea. Konturatu nintzen, hezkuntza ez zirela ikasleak bakarrik, zen nengoen beti ikaslei begira. Ikasleak nola motibatu, ikasleen egoera nola hobetu. Bapatien konturatu nintzen, ikasleak bezain garrantzitsua zala irakasleak ere kontuan hartzie. Duela 2 urte konturatu nintzen, askotan, hitzaldi bat ematea jun, irakasle batekin hitz egiten 5 minutuz, zerbait oso interesgarria ere egiten zanan, ideia interesgarri bat edo aholku interesgarri bat, baina askotan ez irakasleak ez nik, denborarik ez, eta hortxe gelditzen ziren beti. Urteekin harreman onak egin ditut irakasle desenterekin, baina hor konturatu nintzen, eneukala apenas sakontzeko aukerarik beraiekin, eta ideia eder asko zeudela hortxe, zintzilik. Erabaki nuena zan, horri heltzie eta ibili nintzen duela 2 urtetik ona horretan espreski geratu irakaslekin eta galdetu. Hitz egin, baina batipat entzun haien iritziak, kexuak, kezkak, eta hor konturatu nintzen, gazteen hezkuntza hobetu nahi banuen, ezinbestekoa zala irakaslei begira egotea, irakasleak entzutea. Irakasle asko zeuden oso ideia onarekin, zailtasun askorekin, denetariko metodologiak eta esperimentuak egiten, baina askotan iaia bakarka. Orduan egon naizena da, hilabete luze hauetan, jota fuego batea eta bestea, irakaslekin hitz egite, baina baita hori duela gutxi egon naiz Konpostelako Santiagon, egon naiz nazioarteko biltzar batien, irakasle biltzar batien, eta antxe zegoen adibidez 2018an, hor bosketa bat egoten da, mundu osuen hautatzeko zein izan daitekeen irakaslerik onena edo Nobel sariak bezala, baino irakaslegoan. Antxe zegoen, Konpostelako Santiago, zan Londresko emakume bat, Andrea abizena ez dut gogoratzen, gero idatzita utziko etorbeian, niretzat oso ederra izan zen batez ere hitz egiten ikustea, zehor konturatzen zea, saria euskalo zergatik eman dioten, ez? Askotan sariak zaila da neurtzea zein da nobea edo han emantzun hitzalditxo bat, eta hor konturatzen zea, emakume hau ona da. Han batipat ezagutu nuna zen irakasle askoren irrika eta gogoa hezkuntza hobetzeko, hezkuntza iraultzatzeko edo eraldatzeko. Egile pilo bat, liburu pilo bat, ideia pilo bat ekarri nituen, eta hori guztia bilduta, asmoa da, apurka, eraldaketa goze horri bultzatzen laguntzea edo. Jende asko dago gurean, irakasle asko, hoxe, aldatu nahian, aplikatu nahian, batzutan jakingabe ze aukera dauden, batzutan jakinda bai baino nekez aurrera eraman nahian, ze askotan titan lana izaten da. Liburu hauen aurkezpena izango da baita material berri pilo bat aurkezten juteko unea. Esate baterako bideoak, hasi nintzen duela urte eta erdi edo kableak gurutzatu zitzaizkidan eta montatu nuen ezer jakin gabe YouTube kanal bat, gero sartu nintzen zurrunbilo hauetan, denborarik ez da, hala ere naiz asko esperimentatzen atzetik. Bideoak egin ditut, ez ditut jarri airean, baina bai egin ditut eskolekin esperimentatzen juteko. Orain bai, oso laburrean ja beste 40-50 bideo kaleratuko ditut, esan dizuet ez daukat neurririk. Orduan, bai hezkuntzari buruz, bai liburu hauen lanketari buruz, liburuei baino gehiago, liburuen espirituari buruz. Eta ez dakit antzematen da, baina, antzemango da seguramente, baina emozio oso haundirekin nabil, hori hobetu nahien, eta hor sakondu nahien.